2000 urtea inguru, duela 15 bat urte baino pixka gehiago. Hendaian bat zeuden garai hartan preso asko, genituen 10 bat preso Hendaian bakarrik, eta ikusten genuen bazegoela beharra presoen gaia plaza guztietara eramatea eta jendea aktibatzeko arazo honen aintzinean. Lehengo 10 urteetan ikusi dugu bai jende asko inplikatu dela eta bukaeran bilakatu zen Ipar Euskal Herriko ekimen handienetako bat presoen alde eguna pasatzeko, bai kirola, bai festa eta bai beriziki presoen aldeko ekimen batean parte hartzea eta sustengua erakustea. Bueno, betian egitortze ginen full zazpi txapelketan edara, full analitzera. Beti zen fullan jolastu, igual gauan txanda bat egin eta horrela joten ginen. Baina gero urte batez ja etorri ziren gure gana, esatera ja ezintzutela gehiago. Ja. Eta gu bildu ginen gure artean eta esango den bogu pres ginela relebo hartzeko, baina haien laguntza pixkatekin ere lehen bi urteetan behintzat. Sumatzeko den bat zegoela behar hori presotei eslarien gaiarekin. Segitu hartzera aurrera lanean, taldeak etorri behar zirela, hau denak askatu arte ezin dela txapelketa gutzi. Nahiz eta batzutan hori ba, urte zailagoak izan, jende gutxiagorekin antolatzen, eguraldi txarra tokatzen zaizu edo. Urtero Urruñatik etorri gara laguntzea, bai epaile lanak egitera, bai taloak egitera eta gero egia esan ba, nahitasun bat eraiki dugu Hendaia eta Urruñaren artean eta kristona da ikustea nola guk laguntzen digun bakoitzean ba horiek ere hor daudela guk behar dugularik. Beraz, plazer bat da futbol zazpi txapelketa hau hainbeste urte segitzea eta guztia gaina presoen eskubideen alde izaitea eta ikustea hainbat jende etortzen dela jolastea, anistasun eder bat lortzen dela. Aurten 16. edizioa da, futbolzazpiko 16. edizioa. Eta formatu berdinarekin jarraitu dugu aurten ere bai. Beraz, futbol txapelketa da, beraz, goizetik hasten dira partidak. Baina eguerdean egoten da ekitaldia ordu bitan eta bazkaria ondotik. Eta gero egun bukaeran futbol partida bukatu ondotik kontzertuak eta antolatzen ditugu. Beraz, naiz eta futbol txapelketa bat izan, ongi pasatzeko egun bada eta borroka egun bada. Etorri daiteke ongi pasatzera, festa egitera, laguntzera ere bai, eta noski ba, futbolean parte hartzera. labur.eus/futbolzazpin eman dezakezu izena, baina gure sare sozialetan informazio gehiago duzu, beraz zenbaki bat ere dago eta deitu daiteke izena emateko. Eta batez ere animatu nahi ditugu urtero etorri diren taldeak, baina talde berriak ere, eta batez ere emakumeak, hor egon behar dugu, beraz animatu eta osatu zen taldea.